bueno, egunon ba, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzaile izaten guztiri. Vale? Gaur kontan beste buelta bat egin behar du. Eta ez dakit baten batzuk ezautu ote dezuen leku hau, Areian gare. Vale? Hemen Mitxarroaren etxea deitzen da nontan, Ezkorri eratzeko interpretazio zentroa da nontan txe. Gare, vale? Puntu ontatik abituko gea. Eta gaur egingo dut, oain arte egin gabe dauketen mendi bat, Aratz. Vale? Gaur mendi talde batekin etorren ez. Badau gizon bat, kriston merite aukena antolatzen dituen hemen irterak. Zumarragako Jesus, eta arekin txe, arek antolautako irteratxo bat egingo du. Vale? Beti bezala traka utziko dizuet, eta tarteka grabatzen jogunez. Gaurko igual motxe izango da, bueno, jende gehiago nau, eta ez dut ez dara gehiagi molesta nahi. Vale? Venga, orduan beti bezala, traka utziko dizuet. Hala. Bueno, eta hor zen interpretazio zentrotik abitu geha. Bertatik gora ez deuin, pixkate errepidea tagea, metro batzuk ezkerrein da ondoko pista batetik hartu deu, eta bueno, pistan gora gatoz. Eta behi dauzazue, Arabako lautada ikusgarri nola ikusten den. Entziako gaine, hor danen. Gogora entzia dela Urbasan jarraipena. Arabako alden, entzia esaten zaio, Naparroko Urbasai. Vale? Esan edo, mugan Urbasa bukatzat entzia hasten da. Baina, mendilerro berdine da. Vale? Men Araia hementxe beran, hortik gora gatoz. 3 kilometro lain ditu. Eta behi dauzazue. Ze dotorea dan. Lekue. Ikusgarri. Tipitapa. Bueno, eta hemen txegare. Hortxe Araian etorria, pistaz etorria. Hemen txe lepontan one hartu dut, hemen gora hartu dut. Aratz hortik aurre hartuko du, bale? Behi dauzazue, Arabako lautada, ze dotore ikusten den. Entziago mendilerroa, Urbasago mendilerroa. Han altxasugo motxo eta hori dana dare. Han txindoki hue, han txindoki Aralar, San Miguel de Aralar. Ata hugo mendik, Aretza, Entxuspuru. Eta hori dana gortxe. Dotore, hau entzia. Eta nopakua eta. Tan dau, la Sierra de Cantabria odeitzen dana. Vale? Dotorea lekue. Ben arnazpixia tartu eta hortik gora zaituko du. A ver, cuidado. Txindoki. Bueno, hemen behi dauzazue, Arabako lautada nola ikusten den, hemen txe, zabal-zabal, hemen Araia dauzkeu. Agura inan aurren, eta hau ez dakiba zaldu ondo, egin, bueno, ez ditut, buruz ez azkitzatzen nien. Hau da Entziako mendilerroa. Entziako mendilerroa gogorau, Urbasa eta Entzia muga egiten dola Arabak eta Nafarro. Araban Entzia da eta Nafarron Urbasa da. Vale? Zan Kantabriako mendilerroa, eta haren atzen dau, Arabar Errioxa edo deitzen dena. Vale? Guk, txontxor, hau txosia jumar. Vale? Venga. Ikusgarri, hortik etorri da, vale? Araiatik pista batetik hemendi barrena, gero horko lepo harrapatu dut, hemendi zehar gatoz. Eta oin, txontxorri joko gea, jungo gea, Aratzeaino, vale? Nik ez dut ezagutzen inguru hau, eta, bueno, besta talde batekin ator gaur da. Nik jarraitzen gaur. Oin ikusgarri da, oin. Gaurko bila kaineritua da, 1200 desnibela dauke. Baina, meztido, beda zazue, Arabako lautada. Bueno, eta hemen txegare, Atabarreteko portu, hemen txe. Gu hemen goitik etorri geha,
umandia omendie, eta hemendik alaitz txiki, eta gero txontxorrak igoz seituko dugu, eta tontor bat, vale? Gainez gain. Vale? Así que, venga, pixkanaga. Eta hemen, alaitz txiki mendie. Alaitz txiki. 1171 metro. Hor pasatu deulen hau, grabatu ez den txontxor bat. Amudi edo. Jarriko dut. Bea, Arabako lauta da. Ikusgarri, Hor gaztelua, Arabako gaztelua. Begiran irurita edo holako zerbait. Bai. Bueno, bain alaitz txiki jetxi dugu, eta bain inbar duena da alaitz mendieio. Vale? Tipitapa, horko txontxorroi. Eta ge ondorrenen ja, alaitz jetxi eta aratzi goko dugu. Eguneko azkeneko tontorra. Hau da, azken aurrekoa. Beida, eta hemen gatozela, Arabako lautada hoi umadiko gaine hortxe utzi dugu, hemen alaitz txiki, eta hemen txeia gora jatzen ega, alaitzeo. Txontxorra, Baina ikusi zazue zei ikuspegi garen hemen, Entziako mendilerroi, ze politet atzen ikusten nien guztik, ez naizela gai identifikatzeko, baina, ikusgarria, Hemen txegainen, alaitz. Bueno, eta hau, alaitz tontorra. Ikusi zazue, alaitz. Eta behi dago, ze ingurune politik garen hemen. Zora garen. Bea, beriain, ala, berien esan dut, txindoki, bera, txindokian. Pixka kosta biken zaurientatea entzia, Arabako lautada, oso politik. Estas no dices tú. Como viene sin bastón ni nada, si no la peor. Pero tampoco son las nuevas, tampoco siempre son tan duras tú. Eta hoi, aratz. Bueno, hemen aratzi jotzen guatzala. Edo zazue. Pareko isi dugu aratz. Eta behin zazue. Dotore, Eta jatzeneko txontxorra falta zai hortxe. Aratz, gaurkoa kainerito da, Eta gaurre kainago eta zortzi, bero askoitxo. Pixka sufritzen, batipa berokin. Egarri eta bi botella garri bargar. Hala, gozau. Bueno, eta hementxe lepo hause pasau eta atzene baldapatxoa aratzeko tontorraik iotzeia. Hauxeia, gaurko berokin, pixkat sufritu ingo dugu, baina tira. Tipitapa, ordu lorten txoatu goi bat minituen goran gare. Ega. Bueno, eta hemen, asko igota geho. Aratz. Aiauia, aratzea. Uste zuen, aizkorri. Eta Arabako. Bai, agur. Arabako lautadea. Doktorea. Cuidado. Ese era avispa, o un dinosaurio volador. Mira, quiero foto aquí. Sácame una foto aquí. Roberto, ya sabes que tu vida también cambió, ¿eh? Sí, Y lo estás notando. ¿Es la primera que vienes tú, Roberto? No, la tercera. La tercera. Es amigo de Miguel. Bueno, eta hemen dixe biztak aratzen gainetik. Mentxe araia agurain aneola izango da, pentsatzen dut. Eta hemen bazaldu ondo eta erreiska hauek ez ditutenak kontrolatzen. Eta Nuriberri Ganboako pantanoa eta aietxe gandare. Ibarri Ganboa. Eta txontxorra hauek aizerrotakin ez dakit zein nien egizan. Ez dakitze...
Eta hoxe, Arabako lauta da, ikusgarria. Gauin sos, erle, hemen puntxan. Ze polite. Eta han udalait izango da igual. Udalait, Anboto. Anboto daue. Eta udalait hemen pareko hau, igual. Ikusgarri, eta han txindoki, eta antxe txindoki, ez barkau, gezki, hain naiz esaten, ue beriain, osan donato daue, pareko ue, eta txindoki hortxe dau paren, alar, han San Miguel goantenak, hemen aretza, intxuspu, txaigorrian atzen, ailekoan aurrean ikusten da, pixkat egonago lainoskea dau baino, eta sakana guzti hortxe garbi-garbi ikusten da, altxasuko kanterak eta ikusgarri, urbasa guzti, urbasako zelai handi hortxe ikusgarri, entzia ikusgarri, ze biztak hemen aratzontan. Bueno, eta hemen atzeneko txontxorra gaur ringo deuna elurzuloak edo, 1230 metro, aratz hortxe geratzen da. Eta hortxe bida, Urbiako kanpak, hortxe ere Urbiako kanpak, eta Izkorri hortxe gainen. Izkorri eta Urbiko kanpak. Handik batea, Izkorri eta Urbia. Hortxe. Hemen txeia, hemen diaurraia, best gesten hasiko gara. Nik uste du Urbiatik zagertu garen, Aizkorri, handik aurre oinatia jetxi daiteke, eta hoxe, behiz, Arabako lauta da ikusgarri, eta hemen bestalden behiz, altxasuta, uste zeleko estrategiko ondaun, hemen txe aratz mendia, ikusgarri, egon gabe neon behin. Eta hemen dixoia, jetxingo bat, tipitapa, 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 ja bidez jetxingo bat, horria txontor gehiago ez ditu egin. Eta behitu zazue, zeleku kuriosoa dan, hau, dana, oinez pasatzekoa, urbasa estiloko pagadi arritxu hauek, ikustezue? Oso politxe. Ez duen ezautzen hau dana eta oso politxe. Gaur bero asko pasatu dugu eta eskartu itzen dugu hemen itzaletan jutea. Bero hundin do eta gainalde horitan ez dago itzalik eta bain pagaditik egizan primera guat. Oso gustoa. Eta, bueno, bauxi da, Araiatik, San Adrian aldeako bidea dago. Oen gu, iagoat, Arai aldea bueltan. Eta hemen, behitatu zazue, hortxe biden gatoz, frontoia dago, Olazar frontoia. Ikusi zazue, Olazar. Ze kurioso, hemen dauki jarrita, beha hor zubitxoa da, hortik igaroko du. Ze kuriosoa, ze politia. Hemen parrilla batekin, da jateko lekue, hemen iturri, eta kurioso. Oso politia, oso politia. Hor zubie pasatu, eta ja hasierago puntua jongo. Eta hemen txeia, bukatuko dugu gaurko ibilbidea, hemen txe Olazar frontoi ontatio, zubia igaroko dugu. Eta pasatu eta behiratu zazuen, nun ibiligean, antxe, goi-goien, tontorren ikusten da, aratz. Uexe da, aratz. Uexe da, aratz. Antxe ibiliga. Gaur egizan, pixka gorra intzaiu bidea, beroa zion asko, eta 1200 metroko desnibela, eta oso luzea intzaiu, bai? Orduan, ba, bueno. Gaurko ez ja, hemen bukatzen da. Hemen dixe abitu geha, eta hoizen hemen abitu geha, eta hemen bukatuko da, hemen dixe. Venga, ba. Bueno, eta gaurko hemen uzten dugu, gaurko bilbidea, boixe, egin dugu, egin dugu, hortixe, interpretazio zentroa hortixe abitu geha, eta horreaxe ailau geha,
Egizan, bide luzea, beroa pasatu dugu, egun oso beroa tokatu zaio. Eta, guztu aliatu da, bera, eskarrak iturri bat bilatu dugu, iturri txiki edo olako bat harrapatu dugu, eta ala ere, ja berak etozen da, ala ere besta botilatu ustu dugu, gesten, zeon berogi. Hala, orduan boixe, Aizkorriara zentro parketxe ontatik abitu geha, Araia herri politi ontatio, hala, hemen dixe abitu eta hemen dixe bukatu dugu, hala. Eta gain horitatik ibiliga, danen. Hala, gain horitatik ibiliga hortik, gainetik, hemen jazti ikuste, baina garatzen dauta. Orduan bauxe, espero gustau izena, bale? Beti izatizutena, bale? Aber, arpidetu zaitezketen da me gusta jo eman. Eta alde zuen neurrin, banatu zuen. Zaunetan, pixkat euskera zaintzeko gogoa dauken arte, bale? Venga ba, besta bat arte. Agur? Eta goizean hemen diabitu geha. Venga, agur.